Arratsaldeon, jaun Andreok, arratsaldeon basauritar lagunok eta Euskal Herriko beste hainbat herrialdetatik etorritako dantzazaleok. Baita Argentinatik etorritako gazte dantzazaleak ere. Ongi etorri. Ongi etorri Euskal Herriko dantza agerketa honetara. Badakizuenez, aurten 46. edizioa dugu. Gogoan dut, 1972ko lehenengo edizio hartan, artean ni mutil koskorra nintzela, hor albo batean eserita, adi-adi nengoen, ikusten dituelako baztango dantzari edadetuak, esan dezagun, Zuberoko dantzariak, tartean etxaun txirulari eta bersolari famatua zela, eta orduan konturatu ginen, Basauriko dantza agerketa hau zerbait berezia zela. Hau da, hemen ikusten genituen dantzak, ez ziren dantza talde bateko dantzari ondo trebatuak egindako dantzak, baizik euren herrietako eta eskualdeetako herritu eta dantzak erakusten zituzten dantzariak zirela. Horiek ziren hain zuzen dantza talde autoktonoak. Eta horrela jarraitzea erabaki genuen, eta honezkero badira 46 urte, ez da gutxi. Eta ondotxo dakit nolako alegina behar izaten den, era honetako ikuskizun paregabea egin alizateko. Beraz, antolatzaileei, dantzatalde eta inguruko laguntzaile guztiei ere txalo bat zordiegula uste dut. Hemen ikusten ditugun dantzak, seguraski beste dantza talde batzuk ere egin ditzakete. Esan dezagun Zuberoko dantzak ere ikusten ditugula, baita telebistan ere ondo eginda, baina nekez erakutsiko dute bertako erara, urtero bertan Zuberoan adibidez egiten den maskarada edo iauterietako dantzak. Bertakoek bai, bertakoek urtero bizi izaten dituzte eta bertako xehetasun eta eman aldizkigute. Baita adibidez, non ikusiko ditugu Bilabuenako edo Eskuernagako makiljokoak, hainbat lekutan ondo eginak, baina bertako tradizioa da, eta hain zuzen aurten izango ditugu hemen Bilabuenako dantzariak. Hori da Euskal Herriko dantza agerketa, eta hori dena Basaurien. Hau ez da ikuskizun hutsa. Zerbait gehiago da. Baina ikuskizuna ere bai, eta horretaz ere alegina egiten dugu, argiz eta eszenografia berriez hornituz, eta bar. Decía que Euskal Herriko dantza agerketa, en esta 46ª edición, ahí es nada, que doy fe, que exige mucho esfuerzo el poder llevarla a cabo. No es un simple espectáculo, que también, al menos lo intentamos. Es algo más, porque aquí lo que vemos no solamente son grupos de danzas que bailan muy bien y que nos ofrecen danzas de todo el Euskal Herria. Aquí lo que vemos son grupos de danzas que nos ofrecen danzas de su pueblo y de su propia comarca. ¿Dónde podríamos ver, por ejemplo, un grupo de danzas que baile muy bien las danzas de Zuberoa? En diferentes lugares. Pero es que eso es un rito que se celebra todos los años en Zuberoa. Y nosotros hoy tenemos al grupo Petxarreko Gazteak, que son los que hicieron el carnaval, la mascarada de Zuberoa el año pasado. ¿Dónde podríamos encontrar grupos que bailen Villabuena? Los hemos visto aquí, paloteados de Villabuena de Álava. Pues seguramente los vamos a encontrar, pero los que tenemos aquí son los de Villabuena, los que van a mostrar las danzas de su propio pueblo. Eso es Euskal Herriko dantza agerketa. Beraz, horrekin hasiera emango diogu Euskal Herriko dantza agerketako 46. edizio honi, edo hobeto esan hasiera eman diogu, jadanik, dagoeneko, ikusi digulago, hemen dantzatalde eder bat. Hemen daukagu, Irungo Kemen dantzataldea. Sarreran ikusi dugu boastitzea, eta geroago agurra eginez, zuoi, ikusle guztiei, agintariei egiten den bezala diosala eginez, eskaini digute agurra. Eta orain Gipuzkoako beste dantza batzuekin jarraituko dute. Hain zuzen,
orain dela 202 urte Juan Ignazio Iztuetak idatzitako eta deskribatutako dantza batzuekin. Dantza horiek dira brokel dantza sortakoak. Eta jarraian ikusiko ditugun beste bi dantza. Zuekin, Kemen dantza taldea.